2023 hauteskunde urtea da, eta zuetako askok lehenengo aldiz bozkatzeko aukera izango duzue. 4 aste barru izango dira udal hauteskundeak, eta haietan udaletxetako alkateak eta batzar nagusietako aldunak aukeratuko ditugu. Victor Dont 19. mendeko Belgikako jurista bat izan zen, eta hauteskundeetarako gaur egun indarrean dugun sistema sortu zuen. Dont legearen arabera hurrengoak izan behar ditugu kontuan. Alde batetik, Espainian, kongresurako hauteskundeetan erkidego bakoitzak irudien ikusi dezakezuen bezala 2 eserleku ditu, eta gainerakoak, honetan ikusten duzuen bezala, biztanleriaren arabera banatzen dira. Bestalde, kontuan izan behar dugu ere, zirkunskripzio batean gutxienez botoa eman dutenen 3% behar dela eserlekua lortzeko. Eserlekua lortzeko formula aritmetiko bat erabiltzen da taula baten bidez, orain azalduko dizuedan moduan. Orduan, lehenago ikusi dugun moduan, Espainiako hauteskundeetarako araban 4 eserleku banatzen dira. Lehenik, 100 erreparatu behar diegu. Izan ere, 100 heltzen ez diren alderdiak kanpoan geldituko dira. Hemen, pagma geldituko litzateke kanpoan. Jarraian, taula bat egiten da. Alde batean, alderdiak jarriz, eta bestean, banatzeko dauden eserlekuak. Orduan, lehenengo zutabean, alderdi bakoitzak eskuratutako boto kopurua jartzen da. Eta gero ja, beste zutabeetan, 2., 3. eta 4. boto kopuru hori zati zenbakia egiten da. Hau da, 40.300 adibidez, 2 zati 2, zati 3 eta zati 4. Orduan, esan dizudan bezala, araban 4 eserleku daudenez jokoan, zein da zenbakirik altuena? 40.300 EAJak lortutako botoak. Orduan EAJak lortuko luke lehenengo eserlekua. 2. PSek, 3. Podemosek eta 4. Euskal Herria Bilduk. Baina imaginatu, EAJak 10.000 boto gehiago eskuratu izan balitu, 2. zati 2 egiterakoan izango litzateke 25.000. Eta Bilduk 4. eraman beharrean, EAJak 2 izango lituzke. Amaitu aurretik, Eusko Legebiltzarreko parlamentariak nola aukeratzen diren azalduko dizuet. Irudian ikusten duzuen moduan, 75 eserleku daude jokoan, probintzia bakoitzetik 25 ateratzen direlarik. Kontuan izan da, Araban 258.000 biztanle inguru daudela, Bizkaian 950.000 eta Gipuzkoan ia 585.000, pare bat galdera luzatu nahi dizkizuet. Alde batetik, zilegi iruditzen alzaizue banaketa hau, eta bestetik, zer iruditzen zaizue Dont legea, animatu eta utzi zuen iritzia komentarioetan. Ale, agur!